Kaixo, gaurkoan, etxeko tresna eta materialekin lurraren grabitatearen azelerazioa nola neurtu erakutsiko dizuegu. Horretarako, hurrengo hauek beharko ditugu. Haria, masa esferikoa, neurtzeko zinta eta kronometroa. Eskura duzu dena, has gaitezen. Grabitatearen azelerazioa neurtzeko, pendulu baten oszilazioaz baliatuko gara. Egingo dugun esperimentuan, aldagai askea, kontrola dezakeguna, L, ariaren luzera izango da. Eta T, penduluaren oszilazio periodoa, mendeko aldagaia. Hots, luzera aldatzean aldatuko dena. Bi aldagai hauek erlazionatzeko, penduluaren igidura harmonikoaz baliatuko gara. Penduluak igidura harmonikoa izango du, hasierako anplitudea txikia bada, 20 gradu baino txikiagoa. Eta penduluaren kasurako, igidura harmonikoaren ekuazioa idatziz gero, ikusi dezakegu honen maiztasun angeluarra erro G zati L dela. Horrez gain, igidura harmonikoaren teoria orokorretik, badakigu maiztasun angeluarra eta periodoa honela lotzen direla. Omega berdin 2pi zati T. Beraz, hau da periodoa lortzeko formula. T berdin 2pi bider erro L zati G. Periodoaren karratua kalkulatzen badugu, erlazio lineal batera iristen garela ikusiko dugu. T berbi berdin lau pi berbi zati G bider L. Esperimentuan lortutako datuekin, periodoaren karratua versus ariaren luzera irudikatzen badugu, lerro zuzen baten ekuazioa lortuko dugu. Eta honen malda, lau pi berbi zati G izango da. Malda honen balioa ezagutuz, G, grabitatearen azelerazioa lortuko dugu honela. G, berdin lau pi berbi zati M. Goazen orain laborategira. Agurtu ezazue laborategiko laguntzailea. Honakoa da gure muntaia esperimentala. Aria masa esferikoari lotu diogu eta, ondoren, aria puntu finko batean lotu behar da. Neurtzeko zinta erabiliz, ariaren luzera neurtuko dugu. Eta kronometroarekin, penduluak 10 oszilazio egiteko hartzen duen denbora neurtuko dugu. Ariaren honako 5 luzeretarako, penduluak 10 oszilazio egiteko hartzen duen denbora neurtuko dugu. Ariaren luzera bakoitzerako 5 aldiz errepikatuz neurketa. Ohartu, kontuan hartu behar dugula kronometroaren tresna errorea. Aurrera jarraitzeko, taula bakoitzean agertzen diren 5 neurketen batazbesteko aritmetikoa hartu behar dugu. Eta ondoren, oszilazio kopurua zatitu periodoa lortzeko. Gainera, erroren hedapena aplikatu behar dugu kronometroaren tresna errorea kudeatzeko. Kalkuluak eginez, honako datu sorta lortzen dugu. Lortu ditugun datuen analisia egiteko, kaleidagraf programa erabiliko dugu. Neurtutako periodoen karratuak eta penduluren luzera desberdinak irudikatuko ditugu grafiko batean, eta erregresio lineal bat egingo dugu malda lortzeko. Lehenago ikusi dugun ekuaziotik, badakigu grabitatea lau pi berbi zati malda izango dela. Beraz, gure grabitatearen balioa honako hau dugu. Errorea lortzeko, formula ezagun hau erabiliko dugu, azken emaitza hau lortuz. Benetako balioarekin alderatuz, 9,8 plus minus 0,1 metro segundu karratuko, ikus dezakegu gure emaitza ez dela bateragarria. Egindako neurketak ez dira oso zehatzak izan beraz, baina kontuan hartu behar dugu horrelako esperimentu batean, errore instrumentala baino, gure reakzio denbora dela mugagarri handiena. Zalantzerik izatekotan, idatzi iruzkin bat bidearen azpian. Ez ahaztu harpidetzea eta bideoa zure lagunekin partekatzea. Ondo izan!